Kaixo lagunok, ongi etorri beste bideo batera. Gaurkoan HTTP eta HTTPS-ren arteko desberdintasuna azalduko dugu. Demagun zure lagun bati postaz mezu bat bidali nahi diozula. Bidean lapur gaizto batek zure mezua hartu du, eta irakurtzen saiatu da. Gainera, zure mezuan gauza oso garrantzitsuak idatzita zenituen. Hoietako bat, bankuko pasaitza zelarik. Hau gure ordenagailuekin edo mugikorrekin egunero gerta daitekeen zeozer da, internetetik nabigatzen dugun bakoitzean. Baina nola da posible? Eta garrantzitsua oraindik, zer egin dezakegu hau ekiditeko? Begiratu ezazu zure interneteko nabigatzailearen goiko gelaxkan agertzen den estekan HTTP edo HTTPS jartzen duen. HTTP baldin bada, esan nahi du zure mezuak esplizituki bidaliko direla. HTTPS-rekin ordea, enkriptatu egiten dira bidali aurretik. Enkripta zer? Enkriptatzea mezu originala eraldatzea baino ez da. Horretarako giltz bat erabiltzen dugularik. Giltz horrek eraldaketaren informazioa soilik gordetzen du. Orain, lapurgaiztoak naiz eta bertan jartzen duena irakurri, ezin izango du ulertu ez baitauka giltzik bertan jartzen duena desenkriptatzeko. Orain badakizu bien arteko desberdintasuna zein den. Beraz, hemendik aurrera kontu zibili internetetik mezuak bidaltzen dituzunean. Hau izan badena lagunok. Bideoa zure gustokoa izan bada, eman atsegin duten eta arpidetu gure kanalera. Eta gogoratu seguru nabigatzeaz.